Arratsaldeon ikusle, zer modu zungi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilak 24, astelena da, astera goaz titularrekin. Laura Perezek Podemoseko Nafarroako idazkari nagusiak alderdia birpasatzea eskatu die Podemoseko oinarriei Iruñan egindako biltzarrirekian. Aldi berean, lortutako eserlekoak gizartea eraldatzeko bitarteko gisa erabili behar dela aldarrikatu du. Auzitegi nazionalak absolbitu egin ditu presoen aldeko brindis batean parte hartzeagatik epaitutako 3 tafaiarrak. Sanjurjo general frankistaren gorpuari ohore militarrekin lur eman diote Melillan bertako agintari politiko eta militarrak. Txantroean bizi den senegaldarra hemendik kanporatuko duten erabakiko du epaileak asteazken honetan bertan. Osasun departamentuak 2 eskola berri abiaraziko ditu maiatzean, 3. adinekoen eta haurren osasuna hobetzera bideratutakoak. Nafarroan indarkeria matxista delituak egotzita 11 atxilotu izan dira. Osasunak bina berdindu du Sportingen aurka sadarren eta salbazioa lortzeko ametsa zapuztu egin zaio talde gorritxoari. Mami Lebrun eta Jainko Basatia ikusi ahal izango dira antzerki aroa Euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioan. Astelehen honetako albistekin hasteko Laura Perezek, Nafarroako Podemoseko idazkari nagusiak, alderdia birpasatzea eskatu die Podemoseko oinarriei Iruñan egindako biltzarrirekian. Aldi berean lortutako eserlekoak gizartea eraldatzeko bitarteko gisa erabili behar dela aldarrikatu du. Laura Perez Podemos Nafarroako idazkari nagusiak erakundea birpentsatzeko deia egin die alderdiko oinarriei kolektiboa feminista batua, indartsua eta baketsua izango den Podemos lortzeko asmoz eta erakundeetan lortutako postuak gizartea eraldatzeko bitarteko gisa erabiliko dituena eta ez helburu gisa. Hala adierazi du Iruñeko San Jose plazan egin den biltzarrirekian egin duen agerraldian. Biltzarra bertan egitearekin alderdiaren sorreran izandako kontzeptu parte hartzailea eta eztabaida kolektiboa berreskuratu nahi izan dute. Gogoratu duenez plaza horretan bertan egindako biltzar batean erabaki zuten Uxue Barkosen gobernua babestea bertako kide izan gabe. Bestalde Perezen aburuz, Podemosek bere buruaz gogoeta berri bat egin behar du organo politikoetatik harago doazen eta laster izango diren hauteskundeen aurrean. Alderdiak bere filosofiari eutsi behar diola defendatu du, zeinaren arabera, botereak ez gaituen helburu gisa erakartzen, baizik eta gizarte eraldatzeko bitarteko gisa. Nafarroako hurrengo gobernua zuzendu nahia agertu du Perezek eta horretarako Podemos kolektiboa lortu behar dutela nabarmendu du demokrazia behetik gora jorratzen dakiena. Azkenik ez du argitu karguan errepikatzeko bere hautagaitza aurkeztuko ote duen, izan ere alderdiak Nafarroan duen zuzendaritza berritzeko prozesua laster abiatuko da eta hautagaitzak aurkezteko epea maiatzaren 2 bukatuko da. Politika kontuekin jarraituz Auzitegi Nazionalak absolbitu egin ditu brindis batean parte hartzeagatik epaitutako 3 tafaiarrak. Auzitegi Nazionalak ebatzi du, sakabanaketa salatzeko ekitaldi bat izan zela eta hori ez dela terrorismoa goratzea. Auzitegi Nazionalak absolbitu egin ditu Oier Arraiz, Fernando Sota eta Jorge Labat iaz Tafaiako festetan presoen sakabanaketa salatzeko brindis batean parte hartuta terrorismoa goratu ez dutela ondorioztatuta. Zigor arloko 2. salak bere ebazpenean dio ekimen hura ez zela omenaldi bat izan, euskal presoen sakabanaketa amaitzea eskatzeko ekimena baizik, 3 akusatuek epaiketan azaldu zuten moduan. Gainera, Angela Murillok zuzentzen duen epaimahaiak dio eskuetan eraman zituzten kartelak ez direla froga nahikoa terrorismoa goratu zutela leporatzeko. Horren bestez, 3 absolbitu egin dituzte. Fiskaltzak 2 urteko kartzela zigorra eta 4.800 euroko isuna eskatu zuen Arraizentzat eta Labatentzat. Sotorentzat berriz 2 urte eta erdiko espetxe zigorra galdegin zuen. Sanjurjo general frankistaren gorpuari ohore militarrarekin lur eman diote Melillan bertako agintari politiko eta militarrak bertan zirela.
Jose Sanjurjo general frankistaren gorpuari Melillan eman diote lur martxoaren 23an ospatutako zeremonia apal batean, baina bertako agintari militar eta politikoen parte hartzearekin. General bati dagozkion ohore militarrak aitortu zizkioten genozidio delitua leporatzen zaion Sanjurjori. Iazko azaroan desobiratu zituzten Sanjurjo generalaren gorpuzkiak Iruñan memoria historikoaren Nafarroako legea aplikatuta eta senideen esku utzi zituzten. Emilio Mola generala eta beste hainbat agintari fascista ere desoberatu dituzte lege hori ezarrita. Diario de Noticias egunkariak zehazten du Juan José Imbroda Melillako presidente eta senataria ere ekitaldian egon zela. Sanjurjo generalaren senide eta abokatuek ez dute adierazpenik egin nahi izan. Sanjurjo estatu kolpea ematen saiatu zen 1922an Sanjurjada deritzona eta horren ostean Portugalen erbesteratu behar izan zuen. Hain zuzen ere, Estirolen Burgosera aireratu zen hegazkin batean zijoala istripua izan zuen eta hil egin zen 1926ko altxamendu faxistarekin bat egitera zijoan Sanjurjo. Eta bertze kontu batzuekin jarraituko dugu aurrera, Txantrean bizi den senegaldar bizilaguna hemendik kanporatuko duten erabakiko du epaile batek astazken honetan bertan. Mi padre, mi madre, tengo 11 hermanos, que son muchos, 16 hermanos somos. Por eso estuvo ahí trabajando, pero no me salía bien. Y vine aquí para buscar una vida mejor. Llego aquí, cayó 10 días en el mar, después nos queda sin gasolina. Y después el día que nos queda sin gasolina, hemos encontrado un barco de marinos. Osasun departamentuak bi eskola berria abiaraziko ditu maiatzean, 3. adinekoen eta haurren osasuna hobetzera bideratutakoak. Osasun departamentuak 3. adinekoen eta haurren osasuna hobetzera bideratutako bi ekimen abiaraziko ditu maiatzean, adinekoen eskola eta gurasoen eskola hain zuzen ere. Eskola horien helburua da hurren ez hurren zahartze osasuntsua sustatzea eta gurasoei beren seme-alaben zainketan eta hezkuntzan laguntzea, tailerren eta bestelako ekintzen bitartez. Fernando Domínguez Osasuneko kontseilariak, Maria Jose Pérez Jarautan, Nafarroako Osasun Publiko eta Lan Osasuneko Institutuko zuzendari kudeatzailea eta Amarga Etxauri Noploiren politika guztietako osasuna sustatzeko atalaren buruarekin batera aurkeztu dituzte bi ekimen berri hauek. Antolatu dituzten tailerrak doakoak dira, aldez aurretik izena eman behar da 848 42 34 40 telefono zenbakian goizeko 8 3 edo adinekoen eskolaren webgunean edo gurasoen eskolaren webgunean. Aurrez aurreko 9 tailer egingo dira maiatzean eta ekainean. Irailetik aurrera berriz Nafarroa osora zabalduko dituzte ekimenok. Horretaz gain, online formatuan eta erdi aurrez aurreko tailerrak ere eskainiko dituzte erabilgarritasun handiagoa izan dezaten. Pazienteen eskolak duen lan eredu bera izango du. Eskola horrek 2 urte daramatza martxan eta dagoeneko 23 tailer antolatu ditu. 400 bat lagunek hartu dute parte ekintza horietan. Era horretan pazienteen eta herritarren bizi kalitatea hobetzen lagundu du. Haien zainketa maila eta jarraibide terapeutikoen betetze maila hobetuz. Aurreikuspenen arabera, gazteen eskola eta berariaz zaintzaileei bideratutako beste eskola bat abiaraziko dituzte 2018an. Eta Nafarroan indarkeria matxista delituak egotzita 11 atxilotu izan dira. Foruzaingoak 11 gizon atxilotu ditu aste honetan Nafarroan indarkeria matxistarekin zerikusia duten delituak egotzita. Horietatik 9 tratu txarrak emateagatik atxilotu dituzte eta beste 2 berriz adin txikiko hainbat neskari sexu erasoak egiteagatik. Ikerketak amaituta, atestatuak emakumearen aurkako indarkeria kasuez arduratzen diren epaitegien esku utzi dituzte Foruzaingoak ohar batean aditzera eman duenez. Batetik, tratu txarren kasuengatik atxiloketak honako herri hauetan egin dituzte: Funes, Kortes, Tutera, Tafalla, Barañain, Kaskante eta Berriozar. Bestetik, Foruzainek adin txikikoen fiskaltzaren esku utzi ditu beste 2 gizon adin txikiko 2 emakumeren sexu askatasunaren eta intimitatearen aurkako ustezko delituak leporatuta. Horietako bat Iruñan atxilotu zuten, 16 urteko adin txikiko bat, 7 urteko haren lehengusinari sexu abusuak egitea leporatu diote umearen amak salatu ostean. Kiroletan Osasunak bina berdindu du Sportingen aurka Sadarren eta talde gorritxoari salbazioa lortzeko ametsa zapuztu egin zaio.
Osasunak bina berdindu du Sportingen aurka Sadarren eta salbazioa lortzeko ametsa zapuztu egin zaio talde gorritxoari. 5 jardunaldi falta dira eta salbazioa 9 puntura du Nafarroako taldeak. Osasuna ondo ibili zen norgehiagokako lehen minutuetan eta 18. minutuan gola sartu zuen talde gorritxoak. Roberto Torresek pasea eman eta Kenan Kodrok sartu zuen gola. 6 minutu beranduago Kopek abagune bikaina izan zuen, baina Sirigu atezainaren aurrean kanpora bidali zuen jaurtiketa. Ondorengo minutuetan bi taldetako batek ere ez zuen abagunerik sortu. Bigarren zatia parekatua izan zen eta abagune gutxikoa. 70. minututik aurrera etorri ziren partidako une honenak. Osasunak bigarren gola sartu zuen 71. minutuan Kenan Kodroren bitartez. Gorritxuek garaipena lortuko zutela ematen bazuen ere, Sporting kementsu ibili zen eta aldeak murriztea lortu zuen 79. minutuan Kanellaren golari esker. 2 minutu beranduago talde asturiarrak lehia berdindu zuen Castrok sartutako golarekin. Azken minutuak joan etorrikoak izan ziren eta Sportingek 3. gola sartzeko aukera ere izan zuen. Amaieran, binako berdinketa eta puntu bana talde bakoitzarentzat. Eta albisteekin bukatzeko antzerki aroaren euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioaren barruan Mami Leabrun eta Jainko Basatia ikusi aldi izango dira. Antzerki aroa zikloaren harira 2 emanaldi izanen dira Nafarroako antzerki eskolan. Apirilaren 26an asteazkenarekin Xake Produkzioakek Mami Leabrun obra taularatuko du arratsaldeko 8etan. Egoitz eta Miren Amona Kontxa Hilberriaren omenaldia prestatzen ari dira. Amonaren etxeko ganbaran aurkitutako eguneroko batzuetan oinarrituko dira Kontxa gaztetan Parisen bizitako istorio bat kontatzeko. Horixe izango da omenaldiaren ardatza. Hala ere, Mireni kontatu ez dion sekretu bat dauka egoitzek. Horra obraren laburpena. Eta maiatzaren 3an asteazkenean ere Txalo Produkzioakek Jainko Basatia eskainiko du arratsaldeko 8etan ere. Jainko Basatia komedia dramatikoa da, 2 bikote ezkondu elkartzen dira, euren seme-alaben arteko liskarra konpontzeko asmotan, izan ere, bikote baten semeak besteari eraso egin dio, giza legez eta edukazio handiz abiatu den bilerak beste bide bat hartuko du, elkarri kristorenak eta bi esaten hasten direnean, bata eta besten frustrazio eta miseriak azalduz. Sarrerak Nafarroako antzerki eskolan eskuratu daitezke bertako lehiatian eta webgunean. Abonoak 12 euro. Goazen eguneko albisteen errepasoa egitera. Laura Perezek Podemoseko Nafarroako idazkari nagusiak alderdia birpasatzea eskatu die Podemoseko oinarriei Iruñean egindako biltzarrirekian. Aldi berean, lortutako eserlekoak gizartea eraldatzeko bitarteko gisa erabili behar dela aldarrikatu du. Auzitegi nazionalak absolbitu egin ditu presoen aldeko brindis batean parte hartzeagatik epaitutako 3 tafaiarrak. Sanjurjo general frankistaren gorpuari ohore militarrekin lur eman diote Melillan bertako agintari politiko eta militarrak. Txantroean bizi den senegaldarra hemendik kanporatuko duten erabakiko du epaileak asteazken honetan bertan. Osasun departamentuak 2 eskola berri abiaraziko ditu maiatzean, 3. adinekoen eta aurren osasuna hobetzera bideratutakoak. Nafarroan indarkeria matxista delituak egotzita 11 atxilotu izan dira. Osasunak bina berdindu du Sportingen aurka Sadarren eta salbazioa lortzeko ametsa zapuztu egin zaio talde gorritxoari. Mami Leabrun eta Jainko Basatia ikusi ahal izango dira antzerki aroa euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioan. Eta hauxe izan da dena gure aldetik, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra.
Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meak auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.